Euskal Konfintean iraezarea ordezkatzen duten ikastetxetako eko ordezkariak gara. Aurten gure ikastetxeetan osasunaren inguruko ikerketak egin eta arazo sozial batzuk detektatu ditugu. Manifestonen bitartez gaurkoan hauek azaldu, konponbideak edo alternatibak adierazi eta gure aldarrikapenak plazaratu nahi ditugu. Gure inguruan gazteok hainbat arazo aurkitu ditugu. Hala nola. Ikaslan islamendua, larrialdi sanitarioak, elikadura arazoak, osasun mentalari behar den garrantzia ez ematea, Sustantzien kontsumoa eta planeta mailan mehatzen dauden espezien egoera. Gure ustez gaur egungo gizarteak ez daki oinarrizko osasun larrialdei nola aurre egin. Ez dugu gure etxeetan sukaldatzen eta horren ondorioz ez dakigu osasuntsu elikatzen. Arazo psikologiko baten aurrean ez dakigu laguntzarik eskatzen eta horren ondorioz batzuetan menpekotasuna sortzen duten sustantzia ezberdinetan bilatzen dugu konponbidea. Mehatzatuen dauden izaki bizidunentzat onuragarriak diren ekosistema eta baliabide naturalak kaltetu egiten dira, denontzako ondorio negatibo argiekin. arazoei aurre egiteko gazteok hurrengo konponbideak proposatzen ditugu. Gure ikastetxetako irakasgaietan osasun arazo hauekin lotura daukaten edukiak lantzea. Bizipen pertsonalak izandakoek beraien esperientziak gurekin partekatzea ikastetxeetan. Ikasleok jasotzen ditugun formakuntzak praktikoagoak izatea, arazoak hobetu lertu eta alternatibak proposatu ahal izateko. Osasunaren gaia ikuspegi desberdinetatik ikasteko aukera izatea, arazoen konplexutasuna ulertzeko. Gazteok adituekin harreman zuzena izatea. Hauek kontuan hartuz gero, gaiari buruzko ezagutza integral batetatik gure egunerokotasun osasuntsegu bat lortzeko bidea zabal dezakegu. Honekin, gizarte eta planeta osasuntsu eta kontzientziatuagoa sortu ahal izango dugu etorkizun hobe baterako. Ez bagara gu nortzuk, ez bada orain noiz.